c'est ici. Posible gendu nahi eskola bat bi mailetan, guretzako izan du da, gauza oso ondo, zertikan orain ez dugu egingo dugu deportea, baina ja eskolan orduetan. Osea, gimnasia denboran egingo dugu aukera. Lehenengo urtean, probatzeko, egin da, eskola bat hemen Hendaian, beste bat Irunen eta beste bat Hondarribian. Bueno, hori ja, denen baimenakin, eskolako baimenak eta konsortzien baimenak. Orduan, hori guretzako, aurreako guztien dugu, gauza ona izango dela, aurrak rubia esatzen, horik izaten dira, han gehienak futbola egiten dute. Baina asko dira futbolako ez dutela balio. Eta orduan, gure aukera hau da. Zagutzia beste deporte bat, eta rubian aukerak asko gehiago izaten dira eozein fisiko aurrak, eozein fisiko izaten dira. Guk esaten dira, los gorditos detzen jogunak, deporteteko aukera oso murriztuak izaten joe. Eta rubian, adibidez, bier dira horako jendia, eta gaina ona behentzako oso ona da deportea bat, eta ikusi dira posible dutela deportea. Les gens qui ont participé au projet, qui se sont bien investis sur ce projet, en particulier Ravi Chosti et Ravi Gonzalez pour le Cabiroun. Et puis pour le stade Annaillé, il y avait Michel Sigarois qui a beaucoup participé.